Egun hon dizuela pilotazaleok, Azkoitiko gurea pilotalekutik. Ados pilotaren binagako txapelketaren fase luzena gaur iritsiko da. Azken partidara hemen jokatuko baitira. Txapelketa nagusiaren ligaxari dagozkion. 30. eta azken jardunaldiari dagozkion azken bi partidak. Ez dute sailkapenari dagokionean ez zer erabakiko. Gurutzaketetan ordea bai, oraindik zabalik da zein bikotek non jokatuko duen. Eta azken bi partidek horitxe erabakitzeko baino ez dute balioko. Lehendabiziko partidan gorriz ariko dira Maili Barrokal eta Naroa Agirreren partez. Itantzu Etxebeste, Naroa Agirrek ez ditu eskuak behar bezala eta azkenean partidari uko egitea erabaki dio zentzuz, eta haien aurka Naroa Etxekolonea eta eskuak errekuperatu dituen Ane Mendiburu izango dira. Eta bigarren norgaiagokan berriz Goiuri Zabaletak ez du Irati Zabala lagun izango, Leire Oskoz baino, eta haien aurka Eneri Zarrieta eta Maite Mujika izango dira. Beraz, aurko partida bietan bada aldaketa txiki bana, eta hain justu biak alabiak atzelariak dira. Aldaketa izango dutenak. Naroa Agirre hemen bai, jantxanez, baina Maire etorri zaigu zintzo eta bere izango dugu lagun komentario behar honetan. Egunon Naroa. Egunon nahi. Eta gaur propio galtza zuriak etxean lagataskua txartu duzula eta, baina badaezko da non jokatu behar duzuen jakiteko eta noren aurka aritu behar zareten jakiteko. Ez duzu gaurko jaialdia bertatik bertara bizitzeko aukera galdu gura izan. Ba, egia esan pena, ez da Azkoiti azkenia etxetik gertu behatzezat. Da, txapelketako azkenengo partida izan da ezin jokau izate horrekin pena, baina bueno, azkenian eskerrak irantzuk jokako nire partez, ja esku, ja atzo oso ikutu daukanun eta eskerrian enminakin bukanun. Así que gaurkoan, hemendikan ikusiko partida. 14 edo 20 egun errekuperatzeko, 2 edo 3 aste errekuperatuko dituzu, ezta? Finalerdietarako. Bai, nik uste bain masajiak egin da, reposo egin da, gero ja azkeneko astetan entrenamentuak iteko aukera aukiko etela, eta ja semifinal eta berdan bestela iritsiko naizela. Eta gaur bereziki Maili lasaiago aritzeko aukera izango duela jokatuko du. Gaurko honetan Mailik lasaiago jokatzeko aukera izango du. Ez duzuelako ezer jokoan, soilik noren kontra arituko zareten, ez da hori zuen burua uste nagusiena izango. Aurrean duzuen bikotea dena delarik ere zaila izango delako finalerdietako partida hura. Bai, egia esan zailkapenian gaude lehenengo lau bikotiak nik uste oso antzekoa gehala, Mailaz da baita jokuze, eta zenen kontra jokau azkenian partida gogorra ziur izango gala, eta bueno, egia esan atzo zan, tentzio gehiago genokan partida, baina ja, bueno, atzo bikote urdinak Maite eta Eneritzek galdu intzuenez, guia klasifikauta gaude. Orduan alde hortatik esatezun bezala Mailik nik uste lasaio jokakoula, eta beste bikotiai dagokionez gaurko bikote urdina Naroa eta Aneke lase jokako gela, ze ja semifinaletatik kanpo daude, baina nik uste zehatuko dela txapelketa puntu batekin mentza bukatzen. Horixe esan behar nuen, 11 partida jokatu eta orain arte maila ona ematea bai, baina punturik eskuratzerik ez dute izan. Etxekoloneak eta Mendiburuk, eta haiek nahiko dute sentsazio honekin eta gorputzaldi hobearekin txapelketa maitu. Eta sikeran puntu bat poltsikoan zakuan dutela ligaxka bukatu. Bai, hori da, azkenian partida batzutan bai markagailua neko justu ibili dela, baina oin arte ez duen lortu puntuik txapelketa honetan, da bueno, nik uste gaur saiatuko dela bentsat txapelketai bukaera hobia ematen eta puntu hori eskuratzen. Eta aspalditxoko partez, Naroa eta Ane kantxan, Anek eskuekin nahikoak ezka izan du, eskuina minberatua izan du partida batzuetan, eta jokatu egin ditu partida asko, pare bat utzi ere egin behar izan du, baina gehienak jokatu ditu, baina ez noski baldintzarik onenetan, eta hori ez da pilotariak nahi duena ondo gotea delako pilotariaren beharra, eta maila ona emateko baldintza, bete beharreko baldintza.
Bai, bueno, egia esan azkenian txapelketa luziak hori dakate. Azkenian zaila da, bueno, eskutatik ondo egotia txapelketa osoan ziar, gaina atzela izan da, atzela betire kolpe gehiago hartzeu eta gehiago sufritzeu eskutatik. Eta, bueno, hanen kasuan, eskuko minak inibili da, baina nik uste ja eskua guztiz errekuperauta azkala, eta gaur arazoik ez duela izango ratzetik. Atarikoak eginda beraz, Barroka Letxebeste etxekolonean Mendiburu izango da gaurko estreinako partida. Eta beste ezertan sartu aurretik errepasa dezagun nola daukagun sailkapena atzo Tafaian jokatutako bi partidak. Eta gero, Zabaleta eta Zabala ditugu sailkapen buru, haiek gaur izango dute Ligaskaren azken partida 11 punturekin eta 11 partida jokatu dute eta 9 puntu lortuta. Bigarren sailkapenean egin beharrekoak eginda Iturriaga eta Orbegozo 12 partida jokatu eta 8 puntu poltsikoratuta. Hirugarren Ainhoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano 12tik 7rekin eta horiek ere amaiera eman da lehendabiziko fase luzeari, faserik luzenari. Laugarren Ai Barrokal eta Naroa Agirre gaur bukatuko dute haiek ligaxka. Hemendik minutu gutxi batzu barru hasiko den partidan, 8garrena pila lezakete gaur eta bestela 7rekin amaituko lukete sailkapen ligaxka luze hau. 5garren aukerari gabe eta azken partidaren faltan Arrieta eta Mujika. 6garren ligaxkan egin beharrekoak eginda Aldaregia eta Olatz Ruiz Larramendi. Eta 7garren 12garren partida gaur jokatuko duten eta txapelketan lor lezaketen puntu bakarra eskuratzeko aukerarekin Naroa etxekolonea eta Ane Mendiburu, baina Arri eta Mujika eta Aldaregia Ruiz Larramendi bikoteen antzera ezertarako aukerari gabe. Horrek noski lasaiago aritzeko aukera ematen du eta batzuetan Naroa horrelakoak izaten dira partidarik politenak ikusteko eta pilotariak bere mailarik onena eta txukunena emateko. Ezer jokoan ez denean askoz lasaiago eta libreago aritzen delako pilotariak antxan. Bai, nik uste gaurko partida disfrutatzeko partida dela, bibikotien aldetik. Egile esan Maita Irantzuk, Maita Bilok gaurkoan hondi bak hau jokatzeko, zeren aurkariak erabakitzeko hori, baina egile esan ja klasifikauta egotia, lasaitasun hori ematen dute. Esan dezun bezala normalian, final erdiak da finalak ez dira izaten txapelketako partidaik onenak, egotean tentsioa dela eta, así que haber gaur partida politia ikusteko aukera da gaur. Alere, zeinen kontra hariko zareten nik uste ez dizuela, eskoaxolako parean duzuen bikotea duzuela lanak izango dituzuelako partidan. Hori da, dudaik ez dago, baina, bentsat, ondik ez da bukau, eta beste bat aipatu nahiko nukeen beste gauza babitu. Datu haibitu ezkio hau ikearria da, bikote bakoitzak 12 partida jokatuta bukako txapelketa, oinarteko nesketan izan den txapelketa iluziena izangoa, eta nik uste horrek izlatzeula adozen iten nahi dian lana, hainbeste partida lortzen, hainbeste frontoi eskuratzeko eta jendiak eman duen erantzuna dela eta nik uste pozgarria laulako txapelketa luze bat. Eta zoriontzekoa. Gaur beste ekitaldi nagusirik izan ez balitz, nik uste zale gehiago hurbilduko ziratekeela bertara gure pilotalekura, baina badakigu gehienak Lapurdin Baionan ibiliko direla, korrikaren amaierako kilometroak zuzenean bertatik bertara bizitzen. Gaurkoan ados pilotak gainera keinu txiki bat egingo dio korrikari partida bakoitzaren hasieraren aitzinetik eta txapelketaren formatu luzeaz gain aipatzekoa emozioa ere. Atzoko jaialdia bukatu arte ezpaikenekien zein bikote izango zen aurrerako, orain badakigu eta azken bi partida hauetan guruzaketak erabakiko dira, baina hori ere islatzen du txapelketa luze baten beste osagai bat, emozioa, eta azken partidar arte, azken bi partidetar arte dena zabal-zabaldik egotea, alegia. Bai, bitu, beste atzo kaleatu zen bikotia Maite eta Eneritzena, gukaien kontra jokatu genuen lehenengo partida okerrez balimana 22 eta 8 bat irabazi genuen, edo 22 eta 20, eta atzoko partidan 22 eta 20 galdu zuen, beste txapelketan zihar izan dian partidak oso justu irabazi edo galdu dituzte, eta horre nik uste asmatu dutela bikotiakin oso txapelketak gogorra izan da, edo zeinek zekan lehenengo lauetan egotia,
eta nik uste alde hortatik gana izan dezuna emozioa bukaerako une arte izan dula. Eta atzo gainera ikaraldi latza izango zuten gorputzean, 20 eta 21 bateko emaitzaren unean jera Iturriagak eta Oian Orregozok azkenean gauzak euren aldera atera ziren eta atzo irabazi izan balute, gaur ere irabazi beharrean izango ziren, baina gaur irabazi ala galdu aurrerako aukerarik ez dute izango Eneritzek eta Maitek eta Eneritzentzat aukera. Herrian bertan Azkoitian lanak ondo egin eta herritarren aurrean disfrutatzeko eta bere mailarik onena emateko. Bai, nik uste gaur Maite eta Eneritz irabazten saiako jala, Oian arte txapelketa osoan induen bezala, bai, frontoira etorri dian nahi errespetuatik betitan eman berdalako eta bereziki norbeak bere herria jokatzen honean irabazi nahi izate duelako. Eta puntu gutxirekin, baina lan ederra egin da eta maila honetik gorakoa eman da. Agurtuko dute gaur txapelketa. Eneritzek eta Maitek atzo geratu ziren aurrerako bat bere aukerari gabe, baina gaur izango dute herrian bertan Eneritzen herrian Azkoitian txapelketari amaiera on bat emateko aukera eta lehen aipatu dut hemen gaurkoan Irundik Baionarako korrika amaituko dela eta ados pilotak keinu txiki bat egingo diola, Baionan azken kilometroak egiten ariko den Euskararen aldeko lasterketa herriko jari eta hori egiteko hortxari dira korrikaren petoa jantzten alde batetik Naroa Etxekolonea eta bestetik Maili Barrokal, partida bakoitzean bikote bakoitzeko pilotari banak jantziko duelako korrikaren petoa, bi daude eta lehendabizik honetan batetik Maili Barrokal izango da petoa soinean eramango duena eta bikote urrunari dagokionean Naroa Etxekoloneak eramango du eta badoaz kantxaren erdi aldera bertara etorri den pilotazaleari agurra diosala egitera lehendabiziko partidan jokatuko duten lau pilotariak Gipuzkoako Pilota Federazioko Jose Mari Etxeberria epailea erdian dutela Txapagora epaileak eta Leon Castilloak kolore gorri agertu duenez Maili Barrokalek izango du partida honi hasiera emateko ardura lehendabiziko pilotaka daura balekoa baldin bada behintzat, baina horren aurretik jaialdi gehientsuenetan bezala hortxe jarri dira argazkirako Azkoitiko Oteiza Pilota Elkarteko eta Azkoitiko Oteiza Pilota Elkarteko, Azpeitiko Ilunpe Pilota Elkarteko eta Zestoako Abantzu Pilota Elkarteko neska txikiak jaialdi nagusian ariko diren 8 pilotariekin batera, hemen inguruan 3 pilota elkarte badira behintzat bata hementxe bertan Azkoitian, bestea Aldameneko 2 herritan, Azpeitian eta Zestoan, eta bada Urola Kostan etorkizuna emakumezkoen pilotan, neska txiki hauek gogoz segitzen baldin badute, hemendik urte batzuetara haiek ikusiko ditugulako Naroa partida nagusia jokatzen, galtza zuriak jantzita kantxan. Bai, hori da, esan dezuna, hor Aldos pilotak Gipuzkoan badaka sedia, eta hor pelota eskola moduko badakae, da hor neska txiki piloa da biltza, eta geroni biltzera izbaitare Gipuzko teknifikazioak ematen, da horre otamapiko hila 40 neska azkau, Benjamietatik azita infantileta jo, eta hor ikustea bai etorkizuna bentsa jarraitu ezkeo, badaola. Gipuzkoako Goia Errindu, lehendabiziko pilota eskola, ados pilotak zerainen eta bestea Nafarroako Malerrek Antxunbilan eta batera eta bestera 40tik gora dira. Han ari diren neska txikiak eta Gipuzkoako Pilota Federazioak berak ere badu. Naroak esan bezala teknifikazio saio hura eta neskak behintzat badira eta segi bezate bide horretan entrenatzen eta pilotaz gozatzen horixe baita. Azkenean pilotaren helburu nagusia gozatzea, kantxan aritu beharraz haratago pilota talde kirola delako. Bueno, eta hor Mailik bigarrengo tantua eskuratu du sakez. Egia esan oso sake honak ata ditu bilak,
botia eta gero paretea sartzeian horietakoak, eta Anek ezin izan ditu erantzun, eta beraz 2-huts bikote gorria aurretik. Badakigu oso sakatzaile ona dela Maili, atzo ere saiatu zen Ainhoa Ruiz da Infante aurkariari min egiten eta saketik tantoa ondo hasten, ondo abiatzen ez zuen askorik lortu, baina gaur ari da sarraskia egiten, bi tanto sakez erabaki ditu eta erdiko honen erantzuna txapara joan zaioan Mendibururi, beraz 2-3 ere badituzte Mailik eta irantzuk lortuta, Mailiren sake onoiei esker eta 3 zuzenean tanto egitea lortu du Mailik eta 3-0 laugarren baten bila ere abiatuko da oraintxe eragin dio botea. Barrokalek pilotari, atera du sakea, hau ere ezker paretara. Lehen da biziko aldiz bueltatu du Barrokalen sakea. Ane Mendiburuk, oraingoan berriz ere Bergararrak erasotzeko aukera moztu eta ezkerrez ez du ezer egiterik izan hor. Naroa Etxekoloneak aizki jo du gainera, atzpuntzaren batekin eta minik hartu ez duenean gustora, 4-huts momentuz gorriak oso nagusi partidaren atxarrean, Naroa. Bai, hor Naroa Elizalde atzaka etorri da, Anei laguntza eta hor eskerregin sartu da, baina Mailiri erdi-erdian ladaio pelota eta Mailik ez du barkatu. Berriz ere badator, lasterkaldi txikian abiadan, Maili Barrokal, hau ere erdi-erdiko sakea, 5 eraman Ane Mendiburuk, ezkerrez irantzuk. Etxekoloneak 3 sartu behar, pilota atzera bideratzeko, 3 luze-luze. Irantzu Etxebestek, Ane 5 pilota gainean jartzen eta kantxaren erdialdetik zabalera. Luze jokaldi ederra egin du Maili Barrokalek eta horrek eman die 5. Gorriz ari diren pilotari biei, 5-huts. Bai, oingoz, partidan hasiera honetan bikote gorria oso eroso ikuste deu, behi jokua egiten. Irantzure atzetik dabil gaur, normalian aurretik ibiltzea, baina bakigu atzetikane altura ondo emateola pelotai, da ondo atzatzeula, eta bueno, aber bikote urdina pixkat gailentzia lortzen. Iazko udaberri sariketan hirukotekako bertso pilota formatua izan zuen hartan atzelari lanetan aritu zen Irantzu, udaran ere jokatu zuen partidaren bat edo beste atzelari gisa eta aspalditxoko partez galtza zuriak jantzi gabe izan eta gero otsailean sartu zen txapelketa nagusi honetan ordezko lanetan, orain arte 2 partida jokatu eta oker espaldima naiz biak irabaztea lortu du aurrelari lanetan eta gaur atzelari gisa momentuz ongi ekin dio partidari eta tanto honetan pilota mozten saiatu da Maili, lehen ongi atera zaio, baina honetan bere jokaldiak txaparekin egin du bete-betean enkontru. Bai, hor Mailik askotan mozteu eskubiakin dakanean pelota eta horrekin mina handia izteo, baina oingoan txapara juntzako. Eta bikote urdina lehenengo tantua, 5-1, Naroa Etxekolonea sakera. 1-5 markagailuan eta tantoa egin orduko Jose Mari Etxeberria epailearen saskira joan dira. Beste material baten bila hauxe izango du. Naroa Etxekoloneak bere lehendabiziko sakea, 4 ezkerrez ongi erantzun dio. Sake horri Etxebestek, Etxekoloneak atzera, Irantzu 4 berriz ere, luze-luze. Besoa astinduta, 4 hartu da, Ane ere, zertxo baita aurrera gotik, Etxebestek atzera. Mendiburuk frontisar dira, Barrokalek berriz ere gibelera, Ane sartuko da 4, eskinez pilotari altuera eman. Eta Barrokali sartzeko aukera guztiak ez ezean laga, atzera, Mendiburuk. Eskuinez sartuko da Etxebeste, pilota altu eta arro jarriatzean eta asko gaiztotu dio. Ondorengo pilotaka da Aneri, bien tarzera luze. Eta altuera apur bat eman da Barrokalek, oraingoan Mailik keinu. Frontisar dira Naroak. Txokoan deja da Mailik, Naroa iritsi eginda, baina pilotaka da horri beste jokaldi batekin erantzun behar izan dio behartuta eta txapan geratu da. Bai, hor eramateko saiakera hori. Ikusi deu deja da bota dula, Naroa hor txokuan base hone, ez du lortu azkenia asko gaiztetuzako, bote txikia egin duta gaina paretian sartu dalako pelota hori eta ez du lortu
pelota hori altxatzia, eta bueno, 6. tantua bikote gorriantzat, eta 6-1. Eta aipagarria orain arte jokatutako 7 tantoetan Barrokal izan dugula alde edo kontra protagonista nagusi, egindako guztiak berak sinatu baititu eta galdutako ura ere berari joan zaiolako txapara. Beste tanto bat dago jokoan, ikusiko duzuen moduan Etxekoloneak Mendibururi sartzen ineskatu dio, Etxebestek fronti sardira eta berriz ere ane izango da, sartuko dena aurre aldera, Barrokalek txokoan barrena luze eta hori eramaterik gaztu izan Aroa Etxekoloneak eta 7. jada Mairentzat eta Irantzurentzat 7 bat markagailuan. Bai, eta ikuste dugu hor bikote gorria ezkerrea botatzen nian pelotan moztuta asmatzen nahi dela hor mina asko ite baian eta baitan Aroa ire, eta oingo hontan ez du lortu pelota hori altxatzea. Eta pilotak gaizto jartzen ondo daki jakin Maik eta handik aurkari egin egiteko bide izango dute. Txokoak ondo bilatu eta asmatu ezkero. Sake ona eta hanek ezkerreakin eharki altxatu du, Mai berriz zehatzea. Eta hau, ez da pilota xamurra han erentzat, baina altuera eman da edarki kendu dio. Sartzeko abagunea, Mai Barrokali berriz ere Bergararrak agintzen hasteko aukera, moztu, baina bertan zen Etxekolonea Barrokalek imintzio eta Etxebestek atzera. Lauterditik atzeraka etorrita pilota Mendiburuk eraman zabalera luze. Barrokalek Etxekolonea bere tokitik ateraraztera bolea oraingoan eta hanek altxatzerik ez. 8-1 aurrena zuloa zabaldu eta gero tantoa bukatzen asmatu Mai Barrokalek. Orain arteko partidaren eskema edo gidalerroa horixe izaten ari da. Eta urdinak ez zer egiten hasteko aukerarik ez dute izan orain arte. Eta handu baino lehen atxeden esatera etorri eta partida etetea, deliberatu dute. Bai, nik uste une egokia dela partida eteteko, zeia bikote gorria eskapatzen naizako. Eta bueno, egia izan oinguan Maik bolea sartuta hor ezkerreko txoko hortan lortu du tantua itia. Eta bueno, aurreko, zuk ezabezu aurreko pelotakaetan, bai Mai zen Irantzure pelota azpitikan bota eta bi aurkariak korrika atzaka etorrita erantzun berri izan du eta orduan zulua irekita gero ja hor txeparegabe bukatu du Maik. Eta orain artean jokatu diren 9 tantoak oso denbora tarte laburrean igaro dira. 8 minutu eta erdi besterik ez dira partidari hasiera eman zaionetik eta ez ditugu oraindik partidan sartuta ikusi. Naroa eta ane, gorriek ez dietelako horretarako aukerarik bat ere laga. Bai, nik uste ondik ez diala partidan sartu, normalian anek horratzian eharki eustio eta gaina agintzen badaki. Baina gaurkoan egia esan bikote gorria ez da etzako aiutzten behaien joku horito. Beste tanto bat egin beharko lukete, akaso ostera ere saskira joan, materiala aldatu eta pilota berri batekin edo lehen haiek plazaratutako horrekin. Tanto hiladatxo bat egiten ahal egin du, horretarako modurik baden, asko gaiztotu zaio pilota Etxebesteri baina eraman, oraingoan zabaldu Naroak eta Maik jasotzerik ez. 8 non aipan garta. 2 eta 8 markagailuan aurrena atzelaria behartu eta gero aurrealdetik zabalera pilota irekita. Tanto egiten asmatu du Naroa Etxekoloneak eta zuzenean epailearen saskira joan eta pilota aldatu dute bi nafarrek. Bai, hor ikuste dugu pilota honekin bikote gorria agintzen nahi dela, oso eroso da bilera bere jokua egiten eta bikote urdina berriz da pelota aldatzea erabaki du. Ez dakit, bisilagoa motelagoa zehatako zuen, nahi irutu zait igual motelagoa gehiago komeni zaioela. Bikote gorriak azpiti jotakoan gehiago agintzen ibili dalako aurreko tanto horietan. Mairen sakeak direla kausa behar bada zuei pilota biziagoak datozkizue hobeto eta lasaiago jokatzeko eta tantoa gehiago lantzeko Etxekolonea Mendiburu bikoteari azpitik hainbeste ez doazen pilotak komeni zaizkio eta behar bada horren aldeko autua egingo zuten. Pilota gaurrena berotu beharra ere izango du, berria
izango baita, eta behin berotuta ikusiko dugu zehatzago zer nolako ezaugarriak dauzkan pilotak berak, baina lehen da biziko tantotik ikusten da honek lurretik irteera gutxiago daukala. Bai, oin, azkeneko pelotazo honetan Anek asko behartu du irantzu, hor aukerako pelota izan du Naroak, atzea bota du, ezkerrez berriz irantzuk altxatu inber, eta oain ezkerrakin zabalduta atzea, Magik jokaldia. Asko behartu dute tantonetan Naroak nahi izanek irantzu eta guztiak jasotzeko aukera horrek eman dio gero Magi Barrokali agintzera pasatzeko aukera, eta pilota txokoan moztuta haiek lortu dute tantoa 9 eta 2 markagailuan, eta hau automatismoa bailitzan zuzenean tantoa egin eta euren aurreko pilota ateratzera jo dute Josemari Etxeberria epailearen saskira. Sake gaitzua orain Anek eraman behar izan duena, kantxa erdira ireki, baina zabalaldera etorri behar izan duanek pilota altxatzeko, Etxekolonia sartuko da rengoan jokoan, luze frontisaren erdigunera, Anek horrengoan pilota jotzeko aukera atzera, eta aurretik lauter dira, etorri behar Barrogalek atzera, pilota altxatzera, Naro Etxekoloneak horrentxe egin duen moduan, atzera Barrogalek berriro, 5 eta 4 denetik ezkerrez pilotari altuera eman da eta bere buruari denbora eman da. Atzean izan du, urrun izan du Anek Magi, oraingoan Zabalera irantzuk, Zabalera bai, baina baita Zabaleregi ere. Tantoa Zabaletik Zabalera bukatu nahi izan du, baina ez du asmatu. Bai, horregia esan bikote urdina erditik ezkerrea kolokauta zeon, eta hor jokaldia egiten saiatu da, baina gehiegi zabaldu du pelota hori eta azkenian kanpoa juntzako irantzu. Hauxe izan du Beratarrak galdutako lehendabiziko pilota, eta hemen aipatzeko beste zaugarritxo bat ere bai behar bada kontrakantxaren berezitasuna, hemen pilotalekua izateaz gain abere probetarako badara biltzea azkoitian kontrakantxaren azpiko Dema Plaza, eta horretan akaso Erne, ibili beharko dute pilotariek, ez baita kontrakantxa normal bat, azkoitiko pilotalekuarena. Bai, bueno, alare nik uste hor egurrak jarrita hon bestela ez da hola minaiteko arriskuik. Baina bai, izan dezuna hau probetakore erabiltzea, plaza. Eta bai, ez da frontoi askotan ikusten. Ez beste pilotaleku batzuetan ere badira, baina honek ere badu berezitasun hori. Este tanto bat jokoan, orain arte atzelariak ikusi ditugu pilota joaz. Haiek jaitsi eta zuzenean txapara iban zaio, lehen ere gisa horretan galdu du beste pilota bat, eta oraingoan txaparekin behaz topatu da berriz ere Barrokal, 4 eta 9 markagailuan. Bai, hor pelota jeizten saiatu da Naroa behartzeko, baina esan dezun bezala txapa juntzaion bigarrengo pilotaka da izan da Uxok errez balemanao. Bai, eta biak ala biak modu berean galduta. Eta 4. puntua lortu du bikote urdinak,